Bai, gaur eman dugun itzaldie, Harrera Elkarteen izenean, eta herrietan gauzatu izan dugun itzaldietako bat, sorta bat, eta gure helburua da pixka bat esplikatzea zergatik sortu den Harrera Elkartea. Harrera Elkartea izaera nazionalan izango duen elkarte bada, guztiz asistentziala da eta pixka bat da presoiei eta arresteratu hoiei gizarteatzen laguntzea da, ez da? Hor ikusi izan dugu gisa-hortako pertsonak gizarteratzen diren arazo batzuk izaten dituztela, lanaren bat izan ditzateke, osasungintzako abesta bat eta Harrera Elkartetik egin izan duguna da pixkat azterketa sakon bat egin eta nola burutaratuko dugu, nola lagunduko dugu gisa-hortako lagunei, ez da? Elkarteak hiru zutabetan dago oinarrituta, alde batetik koordinazioarena, bigarrena arlo administratibo eta juridikoa, eta hirugarrena lana eta formakuntzaren alorrean, ez? Horretarako bilatzen dugu gizarteko babes zabala, alderdi politikoen artean, instituzioetatik, enpresa munduekin, eta pentsatzen dugulako elkartearen arazoaz gain izan behar da euskal gizarteak hartu beharreko erronka bat. Gizarteak normalizatu nahi badugu gisa hontako pertsonai lagundu gabe nekez egin dezakegulako aurrea, eta hori da pixka bat gaur itzaldi honen edukia garatu duguna, eta gero beste alde batetik baliabide ekonomikoari dagokionez bazkidetza lortze aldera urtebeteko epean lortu izan ditugu 1200, eta nahiko genituzke 2000 arteko bazkidetza lortzea, ez da? Horretarako besteak beste dira gisa hontako itzaldiak, eta eskualde honetan ere hasi dugun itzaldi honekin asmoa dugu ere Hondarribin, horretan da pixkat garatzea guztia, ez? Hori da pixka bat gaur azaldu duguna.